Nik zerrenda hartu nuen, eta talde kultura banutzen bat. Zenbat pertsona daude? Ba, 6, bale, talde bana. Zeba zuek zaude, 2, talde 2. Zuek zenbat zeate, 4, talde 3. Eta pixkana, taldeak bilatu ditugu, zerrenda egin dugu, toantxe dena ondo jarrita dago, jendea lasetasunarekin dena egiten nahi du, eta bakarrik denborakin, txartela izango dute, eta sarrerak. Bixatu zigutenean ja gehozta sarrera gutxi ez zegoela, eta gau hemen pasatzea, beste gabe. Azkenean, lista pasa eta kontu bat logiteko denba gutxi gatzea izula, eta guain, fila indeu, goizeko 7 eta piko, eta guain, espero. Eta bi gau pasa dugu hemen, gaude ja pixkat, aspertutak, baina, Familiko bat etorri zen atzo, ez gaur goitzen, goizeko 5etan hola, eta orduan ente hau geha listak eta olatatzen nahi ziela, orduan bertan apuntau geha, eta bertan apuntauta izena eman, eta gero releguan ikin diot, goizeko 7etan etorri naiz, eta lista esaten ditzen guztik, eta holaxe, bakoitza bere numeroa zeuken, da orduan bakolan hemen gutxi gora bera, numero horren arabera, o behaiekin duten lista horren arabera, zai. Hemen dara magu larun batetik, goitzian, usatean nintzen lanetikan, eta ikusi nun jendia, eta deitu nien, eta honea, bi gau dara magu, turnoka ebai. Eta bueno, ondo, esperientzia hona, hombre, Manchester, orduan oso ondo. Atzo etor nintzen nian, 1.200 sarrera zuden, ni nintzen 1.150 marra, azkenekoak, eta justu aputa eta ondoren, errelak abisa duzun 500 sarrera gehiago emango ditula. Ikusi zuen beste jende ginela hemen, eta ja kupo haina zegoen, porta india eta beste 500 sarrera dizkigute. Hemen gaua pasa dugu, geho ni lanea ju naiz, lan espres eta berriz buetako laitea. Pena merezi du, Manchesterra juteatik, pena merezi du honek.